Nikolas Borregaren egoera zertan den, azken 2 hilabete hauetan ez du lan egin eta gaur egun ez da langabezian apuntatua. Ez du lan egin, zergaitik Dona Pauleko postako nagusi batek joan zaiolako lanera martxoaren 21ean eta hortik aurrera debekatu diote postako bulegoetan sartzea. Kateatu ginen Dona Pauleko postan eta han jendarmariaren bitartez kanporatuak izan ginen. Eskatu dugu bai nagusiei, bai subprefetakoei eta bai beste sindikatuei ere gurekin lanean jartzea berrintegratzeko Nikola langilea, eta momentuz ez dugu erantzunik ukan ez batetik eta ez bestetik.